Eusko Jaurlaritza erakunde publiko badenez, berak ematen duen diru laguntza ongi etorria izanen dela, baina dena pasatu behar dela Euskararen erakunde publikoaren baitatik. Eta Euskararen erakunde publikoak erabakiko duela kudeak eta diru horrena. Beti izanen dela Euskararen garapenerako baliatua, baina ez beti zehaskarentzat. Orduan, hori da, hitzarmen hori da, pixka bat, bueno, ba, guk hor duguna, ez? Kezka edo, bueno, ikusi nahi dugu zertan den hitzarmen hori eta Ba, hor gaur egun ulertu behar dena eperekin eta euskalgintzaren antolaketa berriarekin iparraldean, hor menua badaukagu, baina platerak ez dira baino agertuak. eta egia erran goxe gira bain, jakitea zer eta nola janen dugun. Guk, gure arauetan, kasik zerbitzu publiko bat betetzen dugu euskararen alde. Baina Frantzian, eta hau da behar bada dugun problemari gaundiena, hizkuntz gutituek ez dute nortasun ofizialik. Eta hizkuntz gutituek erraiten dutalarik, bada britainarra, bada alsaziarra, bada kataluniarra, iparraldean, bada oksitandarra, eta britainarra errana dut. Bai, errana duzu. Eta, bon, errana dut, eta hasten gira dela, bueno, hasten gira, hasiak gira dela zumbait urte ja lan bat eramaiten denen artean ea zerbait lortzen dugun, baina ez da errez. Nola Frantzian badago bigarren artikulua erraiten duena errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Puntu. Ez dago bertzerik izaiten al eta aldioro lege bat pasatzen nahi pasatzen delarik hizkuntz gutituen alde, beti ba, konzei konstituzional horri erraiten du, ez da antikonstituzionala da, ezin da hori egin. Orduan aldi oro, pum. Eta hor behar bada aipatu behar dugu ere, bo, aurten adibidez ireki dugun Lartzabalekoan eta bo, finantziamendu haundiena, hegoaldetik etorri dela. Ba, ba, ba. Eta bueno, hori eskertu izugarri ezin bertzekoa dela, ez, gure bizitzarako eta harrigarria dela, bo, alde batetik erakundeen zera jarrera, baina bertzealdetik baita ere herri ekimenetik sortzen diren ekimen, bueno, laguntzaileak, ez, eta nola sustengatzen gaituzten eta nola edozein herritik deitzen dizuten errateko, ba, begira, beste batzordeak pentsatu du, ba, egun bat eskaintzia zehazka laguntzeko, eta egin ditugu taloak, eta egin dugu hori, eta ba, badugu sosan dana bat, zuentzat, eta ardun, olako deiak ukaten ditugu egualdeko zenbait tokitatik, eta ez dakigu aski eskertzen ditugun, orduan olakoak beti pentsatzen dugu baliatu behar ditugula estima, gure estima emateko, ez? Zen batetik dire erakundeak, baina bertze haunitz dire herri ekimenak.